Aurten, 7. urtea dugu, Gipuzkoako Landa Federazioak basariketa antolatzen dutela, eta osasun handiz daudela seinale basirako hotxa handia ere. Eguerdion guztioi ere, eta ongi etorriak esan bezala Usurbilgo areto honetara. 7. urtez jarraian, eta aurten ere, Gipuzkoako landa eremuan sustatzen ari diren ekimen nabarmenenak ezagutuko ditugu eta baita saritu ere. Aurten 4 izango ditugu banatuko diren sariak. Erakunde publiko baten proiektuari saria, erakunde pribatu baten proiektuari saria, emakumeak landa eremuan sariak eta urteetako ibilbideari ere eskainiko zaio beste sari bat. Gipuzkoako landa garapen elkarteko partaide diren 6 landa garapen elkarteek elkarrekin erabakitzen dituzte sari hauetara aurkeztuko diren hautagaiak eta baita sarituak beraiek ere. Zer argudio erabiltzen diren erabaki hauek hartzerako orduan? Kontatuko dizkizuet. Alde batetik, proiektuak eredugarri izateko dituen baldintzak kontutan hartzen dira. Bestetik, proiektuak eragiten dion landa eremuko biztanleria, baita sortzen dituen lanpostuak ere. Proiektuak berak zabaltzeko duen aukera eta lortu duen oihartzuna ere bai garatu den tokian. Landa eremuek aukeratzen dituztenez proiektu hauek, proiektuak landa eremuekin izandako hartu emana eta lankidetza ere baloratzen da. Hauek guztiak dira, landa garapen elkarteetakoek izaten dituzten argudioak baloratzeko orduan, eta oraintxe ezagutuko ditugu laster batean aurtengo nominatuak zeintzuk izan diren hautagaiak eta baita sarituak ere. Hautagaiak aukeratzen dituzte lehendabizi, adostutako irizpideak kontutan hartuta, eta proiektu saridunak zeintzuk izango diren erabaki dute bigarren fase batean. Erakunde pribatuen arloan, irabazlea Makatza Baserria. Azkenen, gure erabakia bultzatzen laguntzen digu sari hauek, baina, azkenen eskerrak eman aizkeniak gurasokin etorri nahi zen, beraiei, zen guk, ibilbidea hartzeko aukera egitearena, azkenen beraien lana da, beraiekin dutelako, eta orain guri tokatzen zaigu jarraitzea. Jarraitzeko, eskertuko dugu esan dizkigu zuen laguntza hori denak, erabakik inbar ditugun lan guztioik denon arten egitea, eta ber gure lan hau, errazten diguzuen eta aurrera jarraitzeko modu egoki bat aurkitzen dugun denon artean. Ezagutu dugu lehenengo saria eta orain bigarrena ezagutzeko unea da. Erakunde pribatuetatik, erakunde publikoetara egingo dugu salto. Hauetxek aurtengo hautagaiak. Arloan, hauek dira Landaola sarirako hautagaiak. Behemendi elkartearen eskutik, Usurbilgo udala. Landa ingurunea ahaldunduz proiektuaren bitartez, Usurbilgo udalaren helburu nagusia, udalerrian lehen sektoreko jarduerak bultzatzea eta babestea da. Baita, landa ingurunearen erabilera egokia sustatzea ere. Nekazaritzan eta abeltzantzan aritzen diren biztanleriaren beherakadari aurre egin eta kanpoko produktuekiko eta ekoizleekiko mendekotasuna murriztea lortzeaz gain, elikadura burujabea areagotzea da egitasmoaren xedea. Horretarako, Usurbilgo udalak hainbat bitarteko ezarri ditu, hala nola sektorea bultzatzeko proiektuen finantzaketa edota udaltasen obariak onartzea. Hauek guztiak aurtengo hautagaiak eta erakunde publikoen arloan irabazlea da Bergarako udala elikaenea gunearen sorkuntzagatik. Landolako kideok, Usurbileko alkate, Eusko Jaurlaritzako eta Foru Aldundiko ordezkari, eta gainontzeko bertaratu zaten kide danoi, egun ondanoi. Emozio eta eskerroneko momentua da guretzat, Osirondo azoka biziberritzeko proiektuak eta horretarako muina izango dan elikaenea proiektuak sari hau jasotziak ilusio berezia emoten dozku. Mila esker epaimaixari proiektu honen balixua eta garrantziaren aitortza honegatik. Sari honek indar berritxuingo gaitxu eta pizgarri izango da aurrerantzian talde guztiantzat
azokaren eta lehenengo sektorearen baldintzak hobetzen jarraitzeko, lanian jarraitzeko. Gure proiektu guzti hau 2021an azoken inguruan izan hausnarketa partekatuan hasi izan eta sasoiaretan paraleloki Bergaran elikadura mahai bat sortu zen. Elikadura burujabetzan sakondu eta bertako produktuen ekoizpen eta kontsumoan eragiteko zeregina eta arduria bere gain hartu zeban lantalde honek. Elikadura kate osuak sortzen zozkun kezkari irtenbideak topau nahi xan elkarlanerako marko bat sortu genduan herrixan. Eta norabide honetan, oinarri publiko komunitarixua, lanketa publiko komunitarixua oinarri hartuta, arrezkero azoka biziberritzeko proiektu hau lantzen aritzu da lantalde hau. Osirondo azoka salmentarako gune bat izatiaz aratago nahi dugu joan, bertako produktua eta lehenengo sektoria erdigunean jarriko ditxun topagune bat bihurtzia da Elikanea proiektuaren helburu bat. Elikadura oinarri hartuta, sensibilizazio, formazio espazio bat sortu, koordinazioa bertatik eraman da, Elikanea izango da proiektu honen muina. Herrixan, Osirondo azoka referentziasko gune bat izatea nahi dugu. Horretarako herriko elkarte, eragile eta herritxarrekin elkarlana bultzatuko da. Bultzatu dugu prozesu guzti honetan eta hala izaten jarraitzuko dau eta horren atzean lantalde bat egongo da. Herri proiektu moduan ulertzen dugu Osirondoko azoka eta Elikanearen proiektua eta proiektu hau ezingo ginuka aurrera eraman gure albuan egondan eta egongo dan lantalde barik. Bergarako elikadura maixak heldu sotzan azoka biziberritzeko arduriari. Eta bertan egon dien eragile eta elkarte eta pertsonak eindaben dedikazioa emondotzen maitxasuna be esango nuke konpromisua eta euren sormena balixuan jarri nahiko nituzke momentu honetan. Bergararron izenian, eskerrik asko Aitziber, Ainoa, Jon, Agurtzane, Mari Carmen, Ander, Markel, Nagore eta Itziar. Eta gure albuan ibilbide honetan bide lagun izan ditugun herritxar eta lagunei be. Sari hau ez da bakarrik gure aleginaren aitortza bat, baitza gure misioarekiko berrizte bat baitza. Jasangarritxasuna, elikaduran justizia, tokiko garapena sustatzen jarraitzuko dugu etengabean. Eskerrik asko, momentu posible indozuen danoi, eta mila esker, Debagaraiako landa garapena, ehundu, ereindajan, eta ekoizliek proiektuarekiko duken konpromisoagatik. Eta ilusio, berez izaitzen dozku, ilusioa sortzen dozku, elkarrekin aurrera begira sortuko dugun edo eratuko dugun etorkizunak. Mila esker danoi. Bi sariak ezagutu ditugu eta goazen bada hurrengoa ezagutzera. Emakumeak landa eremuan egiten duen lana mendeetan zehar lan isila izan da. Sari honek lan hau nabarmendu eta agerian jarri nahi du. Ezagutu dezagun Landaola sarien emakumea landa eremuan aurtengo saria. Baina Asun, Arantxa eta Lourdes. Bueno, zorionak hiruoi, sari oraintxe emango dizuegu. Izkizuegu zuei egiten duzuen lanagatik, eskerrik asko gaur hona etortzeagatik, ondo merezitako saria da inondik inora ere, eta hitzez baino ekitez, eta ekinez erakusten da, ezta? Oso ondo. Eskerrik asko. Zetikan hemen bi gabe juntan Landaola konjuntan, eta horreatik irudituzako juntan gabenak botaziloko garaian ez genuen izan joteikan, normala da bezala. Orduan, beste kide batzu eman bertzizakola permilua jasotzeko posibilitatea. Bueno, eskerrik asko erakunde da nahi, ikendean lan atikan eta posibilia emateko landa garapen elkartiai bultzatzeko eta danak.
Nire eskatuko nukezko gobernu eta diputazioai esan zakon pixkat elkarlana azita doan eta itxen nahi nahi, benetan itxen izatek eragarria eta aigea, baina segitzeko bide horretan. Itzez elkartia sortu genuen 6 emakumek, baina gatoz ibilbide batetikan esan zakun psikologioekin gabiltzan grupo batetikan, Aiako udaletxian asistenta soziala lagundu ziun psikologiko grupo hori jartzea. Eta hangaben personak momentuaretan genuzkan, personak gaixuak gure etxietan. Baina benetako zaindaria ginen, ez? Nire kasuan koinata banakan, oso gaixbor batekin, beste batzuk zeniriak, gurasoak, atiak eta amak, edo gure, nozaten da, zurruk eta zurrak. Orduan, hortik gatoz, eta zaintzia oso importantia da gero burua, bueltakuak norbea zaindu, bueltakuak ondo egoteko, norbea ondo merdulako. Eskerrik asko. Gero gauza bat atxean nahi nuke elirintzako, zorionak eli. Beak jakin gabe, baserrira eskondu ginean emakumeak nire mon gazte asko, ni oso gaztek eskondu nintzen. Referente bat izan zea igual zeu jakin gabe. Bene-benetan gertauzian egun gor eta gertauzean situazio gorraretan heli, segitzeko kapazide diok izen urako. Eta emakume asko eta asko, maior askokin eskondu ginenak, situazio onak, grabiak, gaiz txarrak eta oso, eta neuri ere zuriena gertatu eta 15 egun baino leheno esan ziaten, holako bat gertatuko barizako, eliri gertatu izakon, zuri gertatu ondorenean izango zara. Orduan, zoriona benetan, referente bat izan ziateli. Txalo, bero. Lagun bada eta iritsi gara gaurko azkeneko sarira. Esker honeko saria da azkenekoa. Urteetan zehar, Gipuzkoako lurraldean, landa eremuan eta honen kulturaren alde garapena sustatzen lagundu duen pertsona edo entitateari eskaintzen zaiona. Ezagutu dezagun Landaola sariaren 7. edizio honetako urteetako ibilbideari saria. Urteetako ibilbideari saria Eli Arriagarentzat. Egun ondan hori, ez dakit urduri kiua jarriko naiz, baina pixkat, nire ibilbidea pixkat aipatuz, aurrenekoa eskerrik asko, nire izena jarri dizutenak aukerako eta aukeratu dezuetenak. Eta 20 urtekin, 1980an, hasi nintzen baserriko mundua ezagutzen, eta bereziki hartzantza. 85ean, alargundu nintzen, 25 urtekin, eta 2 aukera nituen. Edo kalera itzuli, edo jarraitu hasi nun bidea ora. Gaztea, ameslaria, indarra, eta pentsatu nun aukera hori ezin nola galdu, eta saiatu bintzaten behar nola bideo hortaz jarraitzen. Urte batzuetan egon nintzen, nire alaba txikiakin nire hartaldekin, eta gero berriz eskondu nintzen. 85-etik, 86-tik, 90-marreko urte horietan, suerte handia izan nun hartzantza eratu intzala. Erakundek sortu zian, elkartek, denominazioa, eta movimentu bat sortu zen pixkat hartzantza profesionalizatzeko. Eta movimentu guzti hortan parte hartu nun. Horrek oso aberatza izan zen ditzako, eta asko hobeto ezagutu nun hartzantza mundua. Geroztik, jarraitu dut, bidea oztopoz betetakoa izan da, arantzaz betetakoa izan da, baina beti izaten da argiune bat eta jarraitzeko gogo bat. Eta nik usten dut gaur egun, aipatzen dugun nekazaritzen egoera, errelebo falta beharrezkoa da. Baina errelebo falta hortan, nik usten dut gizarte konturatu behar dula, landa eremuko jarduerak lehentasuna dutela.
Eta gerozta oztopo gehiago topatzen ditugu gure eremutan, gure landa eremutan, gure jarduerak egiteko. Eta ez daukagu Europara joan beharrik edo Eusko Jaurlaritza joan beharrik aurrenan ikusten dut herritan, gure udaletxetan, gure ingurutan, onarpen bat jaso behar deula. Onarpen bat eta babes bat. Eta oraine badaude gazte batzuk, ameslari, indartzuk, beharrezkoak nekazaritzan, eta hoiei bultzada bat emateko, danon arteko laguntza behar du. Mila esker eta aitortzeagatik nek indako ibilbidea eta nik eta beste askok induten ibilbidea eta nahiko nuke amesten dut jarraipena izango dula. Eskerrik asko.